Cabanillas eta bere emazte Maria Algaba, Mari Carmen Arrieta, Jose Maria Arrieta eta bere emazte Eulogia Aragon, Juan Cabanillas, Manolo Arrizabalaga, eta Ana Francisca Iertza eta bere senar Jose Manuel Landa, eta nola ez urtean zehar askoitian hil diran guztiak. Ongi etorri guztiok, kristauen artean hildako federunen oroipena aspalditik egin nui da. Oroipen hau, atzo santu guztiena bezala, elkarrekin ospatu egiten dugu. Jesusen heriotza eta pistoera gogoratuz eta bizi berrituz. Beraz, ospa dezagun Kristoren Pasko misterioa, gure hildakoentzat, haren pistoeratatik datorkigun betiko bizia eskatuz. Kantuz emango dugu hasiera ospakizunari. Kristo bizi da bizi. Bera dugu lotan daudenetik lehen bizi frutu. Beti-betiko zoriona. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesucristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuek eta zure espirituarekin. Egunon, da ongi etorri, Kristau zenideok, atzo begiratzen genituen gure hildakoak, zeruko ikuspegitik, santu guztien eguna, zeruko ikuspegitik. Ikusten ez deguna, baina fedeak ematen digun argitasunez. Gaur, hildako guztien eguna, begiratzen ditugu lurretik. Guk ikusten deguna, heriotza da. Eta gure zenideak hiltzen direla. Oroitzen ditugu guztiak. Gaur beraz, lurretik begiratzen ditugu.
Beraz, horrela, hasiera emango diogu Eukaristiari, beti bezala jaunari gure huts egiten da gure pekatuen barkamena eskatuaz. Erruki jauna, Erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, erruki jauna, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zona, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan hangoiko hari, Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. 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 Zuti, mesedez. Egin dezagun otoitz. Entzun jauna bihotzonez gure eskariak, eta sendotu hilen artetik piztua den zure semeagan dugu fedea. Hildako gure senideak piztuko diren itxaropena ere, gugan sendoagoa izan dadin.
Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santoarekin batean, jainko eta errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Paulo apostoloak Timoteori. Anaia maite. Gogora ezazu Jesu Kristo jauna, Daviden odolekoa, hilen artetik piztua. Hau da nere evangelioa. Horregatik nago neketan, gaizkile bat bezala giltzapean erortzeraino. Baina jaunaren hitza ez dago giltzapetua. Horregatik daraman nik guztia aukeratuen onerako. Kristok betiko aintzarekin ematen duen salbamen horiek ere iritsi dezaten. Benetako hitza, arekin hiltzen bagera, bizi ere arekin biziko gera. Nekeetan irauten badugu, erregere izango gera arekin. Ukatzen badugu, arek ere ukatu egingo gaitu. Gu leielak ez bagera, beti leial izango da ura. Ez baidezake bere burua uka. Jaunak esana. Zuti prestatzen gara Evangelio Santua entzuteko, aleluia abestuaz. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek begiak zerura jaso, eta honela egin zuen otoitz. Aita, hau da nere naia. Zuk eman dizkidazunak, ni nagokeen tokian nerekin egotea, nere aintza ikus dezaten. Zuk neri emandako aintza, mundua izan baino lehenagotik
maite izan nauzulako. Aita zuzena, munduak ez zaitu ezagutu, baina nik ezagutu zaitut, eta hauek ere ezagutu dute zuk bidali nauzula. Agertu diet nik zure izena, baita agertuko ere, zuk neri didazun maitasuna haiengan izan dadin, eta ni ere haiekin egon nadin. Jaunak esana. Eskerrak, zuri jauna. Esan dizuedan bezala. Betik, liturgia ospakizunean misterioa ikutzen ari gera, Egu misterioa. Atzo, gizabizitzaren misterioa da. Azkenean, eta jangoikoaren misterioa, eta munduaren misterioa hoxe da. Atzo, esaten izuen lehen, egiratzen genuen realitatea hildakoena zeruko ikuspegitik esango dugu, ez da. Santu guztien eguna. Santu dira, jangoikoagan bizi dira. Gaur, begiratzen ditugu gure hildakoak oroitzen ditugu. Oroitzen ditugu. Gure bihotzean daude. Oroitzen ditugu, beraz, lurreko, gure munduko ikuspegitik. Ez da, ikusten deguna. Bestea da, fedez, espero deguna. Hau da, ikusten deguna. Horren aurrean, ez da, aurkitzen gera. Jesusekin bateginik egiten dugu otoitz gaur, Berak ere, jangoiko aitari, aita, hau da nere naia. Zuk eman dizkidazunak, ni nagoen tokian nerekin egotea, nere aintza ikus dezaten. Zuk neri emandako aintza. Da hori da Kristau elkarteak egiten duen otoitza, hildakoen alde. Ez da, gaur hildako guztiak oroitzen ditugu. Haien oroimena. Askotan biltzen gera, dudik ez, herri handi bat gera, eta askotan biltzen gera, gure hildakoeri azken agurra ematera. Ez da, askotan. Eta askotan eguneroko edo iganderoko eukaristietan gogoratzen ditugu. Gogoan izan jauna, gure aurretik izan direnak. Beti jangoikoaren aurrean oroitzen ditugu, ez da. Gure oroimenak utxegingo balu, ez da, jangoikoari esaten diogu hori xero. Gogoan izan jauna, zuk gogoan izan jauna. Hildakoak askotan baita ere notizi bihurtzen dira egunkarietan eta telebistetan. Ez dira bakarrik gure txekoak eta asko dira, asko badakigu. Zautzen ez dituguna, baina ez da. Beraz, askotan ez bakarrik, ia egunero, esango nuke heriotza, gure bizitzako bidelagun degula. Hori da realidadea. San Francisco Asiskoak deitze zion heriotzari horrela. Arreba heriotza. Bidelagun. Bidelagun. Arreba heriotza. Arreba heriotza esaten dugunean gure heriotza da. Baita ere, noski. Eta hobe, gure heriotzaz pentsatzen baldin badegu eta arreba konsideratzen badegu. Arreba heriotza esan nahi du baita ere gure etxeko hildakoak oroitzen ditugula. Eta baita ere gizago gorkeriaren biktimak eta naturaren ezbeharren biktimak. Arreba heriotza. Denok oroitzen ditugu, giza realidade bada, maitasunez eta eskerronez. Maitasunez eta eskerronez. Beraz, oroitu, zan nahi du, urbildu gaitezen heriotza sufritu dutenei. Era askotara, ez da, horret biltzen gera hileta ospakizunetan, tanatorioa juten gera, familikoak saludatzen ditugu,
Eta beste batzutan gure solidaritza eskatuko du heriotz batek, gure solidaritza eta gure babesa, ez da. Gero abestuko dugu, rompez las cadenas, kantu hori, ez da. Eta zenbat aldiz, behar bada telebistaren aurrean, azken aldi hontan, horren beste ikusten gendunean, eta ikusten ditugunean, horren beste eriotz, horren beste desegin, herriak desegin da, ez da. Noiz etena egingo dugu gaizkiarekin, ez da. Noiz etengo da kate hori, ez da. Giza kate bada hori ere, ez da. Eta kantu horrek, hori esan nahi du, ez da. Solidaritzaz babesa ematea, baita ere, hildako eri, hainbat egoeratan hiltzen direnei. Baita ere gure familia arteko, eriotzak, baina baita ere beste horiek urrutiko daude eta ematen du ez direla gureak. Gurea dira, baita ere, ez da. Kristau elkartea ez bada itxaropenaren testigu eriotzaren aurrean, alperri gaude. Alperri gaude. Eta alderantziz, itxaropena da, Jesu Kristogan sinistetik degun itxaropena da, Kristau elkartearen altxorra. Hori da. Hori bai, hori eskaintzen badiogu munduari, hoxe da gurea. Ez dago besteik. Jesusen izenean, noski. Konturatu behar gera. Evangelioan entzun dugu, aita zuzena munduak ez zaitu ezagutu. Orduan, alazan, eta gaur ere ala da. Munduak ez zaitu ezagutu. Baina nik ezagutu zaitut. Eta hauek ere ezagutu dute, zuk bidali nauzula. Hori da, Kristau elkartearen itxaropena. Hori da gure altxorra, hori da daukaguna, hori da eman zaiguna. Hori ez baldin bada, ez gera ezer. Beraz hori itxaropen hori gorde behar dugu benetan, Jangoikoaren grazi handi bat bezala. Zuti jarririk egin dezagun geure fede aitormena. Egin dezagun otoitz.
biziaren jainko aita ama errokitzua. Jesus zure semearen eriotza zuntzitu, eta haren piztueraz betiko biziaren atea zabaldu diguzuna, egizu, hildako gure zenideak zar daitezela ate hortatik. Zuk ematen diguzun bizi batera. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Biziaren jainko aita ama errokitzua. Jesus zure semearen eriotzaz bizi berrira eramaten gaituzuna. Lagun egiguzu, zure semearekin hitzez eta egitez bat eginda bizitzen. Guk ere, bera bezala, zure maitasuna onartuz. Geure biziak maitasun bidetik eramaten ikas dezagun. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Biziaren jainko aita ama errokitzua. Espirituaren indarrez gure bizitzak indar berritu eta zentzuz betetzen dituzuna lagun egiguzu ezinean dabiltzan gure zenideentzat sendabide izaten. Eta zuk zeure maitasunez ematen diguzun poza geure inguruan zabaltzen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Biziaren jainko aita ama errokitzua. Eukaristiako ogiaz eta liburu santuko hitzaz janaritzen gaituzuna, lagun egiguzu tristezian eta etzipenean murgilturik daudenen poz emaile eta argi egile izaten. Zu diguzu maitasuna eta eskaintzen diguzun bizi betea guztien gana iritsi dadin. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hala eskatzen dizugu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Begira jauna begionez, gure eskaintza honi.
dako fededun guztiak, zeruko aintzan sar ditzazun, bere maitasun misterioan bat egiten gaituen zure semearekin. Errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan, Amen. Zotik, mesedez. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza, Haunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nuna eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Harengan argi egin digu piztuera zoriontsuaren itxaropenak. Eta nahi eta nahi ez hilbeharrak goibeltzen gaituenok. Gero hilezkor izango garen hitzak posten gaitu. Zure zintzoi jauna bizia etzaiek entzen, aldatzen baizik. Eta lurreko bizilekua bondatzean, betiko bizilekua gertatzen zaie zeruan. Horregatik aingeru eta egoia aingeruekin, zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala. Ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien sanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zurea dezun, Angoikparen herri osoarekin. Eta gogoan izan, jauna, zure aurrean jartzen ditugun gaur gure hildako guztiak, batzuk izenez hemen aipatu ditugunak, beste batzuk bihotzean damazkigunak. Zure semearekin bat egin diren ezkero eriotzean, piztueran ere, berarekin bat izan daitezela, eta bere aintzan bizi ditezela. Era berean izango gogoan, jauna, gure hildako guztiak. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki, zakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria, Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu eta martiri santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren guztiekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta, haren erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure Aita, zeruetan zerara, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zortu nahi, barkatzen diegun eskero, ez gaitzatzu gutzi, entardian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Eta emaiguzu guri bakoitzari, gure famili guztieri, munduari bakea. Eta elizari batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun pakea, ekarri.
Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duana. Zorion zuak, honen maira deituak. Hauna ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitzat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Gugatik hil eta aintzaz piztu zen zure semearen sakramentua harturik. Apalki eskatzen dizugu jauna, hildako gure senideen alde. Iritsi dezatela piztu eragunean, zorion betea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta orain entzungo dugu, Romped las cadenas, eseringo gera. Eta nik, proposamena da, entzuten dugun bitartean, eseri. Entzuten dugun bitartean, ez da pelikula bat bezala, telebistan ikusten ditugun hainbat irudi, ikusi ditugun hainbat irudi, hainbat sufrimentu, hainbat suntsiketa, hori aurrean eukitzeko, eta hori aurrean eukiz, pelikula baten bezala entzun dezagula Romped las cadenas.